Eta, bueno, jandugun platera janda gero, posterea besterik, ez, bigarren platerik ezin da jan, ze bestela lepo bukatuko endun, eta ingo duguna da txokolate tortilla itxusia. Zan bezala hau Elena Arzaken errezeta bada, eta nahiko berezia da, lehengo eta behin, ingo dugunako, hemen dugu, gelatina ingo itxugolako, papaia, eta hemen dugu agarra azkenean da alga bat, eta horrek egiten duena gelatinifikatu. Bengo du pure bat, hori gero agarra bota, eta osten utziko du, eta geratuko dira gogortuta, ez, pure hori. Eta gero atako ditugu xarra fideo batzuk, eta hori izango da gero tortilla honen betegarri moduan. Gero tortilla itxeko erabiliko du arrautza bat, txokolatia 70 gramo, azukre pixkat eta kakao hautza, eta saltza moduan letxuga saltza bat jarriko dugu. Likuatuko dugu hemen letxuga bat, eta gero azukre desente botako dugu, ze letxuga bere bestela. Eta loditzeko letxuga hau erabiliko duguna da harto irin findua. Eta horrekin lodituko du, eta orduan, egia esaniko plater berezia geratuko zaiguna, eta bitxia eta gozua, noski. Orduan, haustein, hemen dagozu, likuadora, sartu hortik, eta hemen egurra. Eta ni bien bitartean, marakuiakin, papaiakin joan, esparkatu. Hau ingo da, utxora era, 100 gramo behar ditut, begi izin behar nuen, baina, ateatzala zerbait. Jarri, oina hasiko alde batetik likido ateatzen, hasi beharko luke. Eta ero bestaldetik, aragi, ero. Elena, saltza beste txokolate pixkatekin eikia besterik etzen eukan da, letxuak inibili beharren. Bueno, hemen, hasiak endu. Eta hau ingo dena, birrindu, eta ero inbar da, agarra erabiltzen danean, beti inbar da, bota loditu nahi dugun likidora, ero kremara eta gero irakin inbar da berarekin. Orduan, txigora bera, begi zingut, haizueko koimaiako sukaldaritzan dana neurtuta egiten dela, baina, bueno, gero agarra resiente botako dut, eta gelatina aseguratuta. Lortu aldu zelbaizitzen, Agustin? Basiek, pixkenaka. Bueno, lasai egon, anoagunetan erateko gehiago izango duzuela, hau bakarrik ez da izango. Bueno, lasterketa 24 da, martxoko 24, lehenago... Txona, a ber? Lehenago antolatu zuen zerbait, egongo dira, oingo asteotan ero zerbait jendean? Ja, martxun 22-en, uste dut, hasiko dela ja, ipiniko dugu argazki irakusketa bat. Bai? Eta hor da, aurreko urtetako argazkiek eman dizkigu azpeitiko argazkilkarteko lagunek. Oingoraka emon? Oingoraka? Hori da. Eta ingo dugu bauxe. Urtero egite dugu argazki erakusketa bat, ortengo pixke berezi izango da, lehengo argazkiek ere lortu ditugulako. Bai, Eta gero baita ere urtero egiten dugu 6. mailako eskola umikin solasaldi bat, eliteko atletakin, izango dara aurreko ostegunin, Azkoitin, eta aurreko ostirelin Azpeitin. Azkoitin elkargun inte dugu, Azpeitin San Agustin kulturgunien. Eta gabiltz baita ere pendiente hitzaldi bat egiteko, karrera honetan pixkat referente izan din Diego lagun batzukin, baina ondiken agenda lotzen nahi geha, eta hori, ingo du publiko noiz izango da, martxun izango da, hitzaldi hori, eta, pixka bat, 25 urtauetako ibilbidie, eta baita ere nola transformada gaur egun running mundu hau, ez? Leheno, azpeitia zizanin, ia etxon karrera popularrik, Behobia baseon, eta beste karrera mitiko batzuk bazauden, gaur egun horietako batzuk ja ez debe existitzen. Bai. Egia esantea, nahiko zaila, horren beste gaur egun kontrako pasado, horren beste lasterketa da, eta hor mantentzia zaila da. Masifika egin di, eta gero, aparte ja, mendiko lasterketak asko gualdu di, kanikorosake bai, orduan, kompetentzia handio dakeu, korrikalariek hartzeko garaien. Baina dana izaten du, lasterketa oso berezi da, desberdine da, hau araututako lasterketa bat, giro apartadaken lasterketa bat da, orduan,
pixka bat, ez da, esateko popular bat, soilik. Ez, bueno, eta gaina da, zuk esan dago. 25 urte kasualidadez ez dira betetzen, hola egunero eta zuk esan dakoa, gaur egun gero eta zailago da. Eta ni, bueno, mundu hontan ja da honeko lasterketen munduan 12 urtero badamazkit, eta zenbe lasterketa hon ikusi ditudan, galtzen, ero desagertu indirena, eta zuk esan dago, kompetentzia hundia dago, gaur egun, azte bukara ero, ez da izan bat toki guztietan dago zerbait, beti dago zerbait. Eta hor mantentzia zerbait jaetik izango da, hor, ez da, atleta mimatze ituzelako, ibilbidea dana izango pixkat, ingurua. Eta gehien bat egiten du, Diego Noroimena mantentzatik baita ere, ez? Bestela maratoi erdi bat, bere garaien behaiek prestaketa bezala hartzen zeben. Bai. Eta gaur egun, badaude korrikalaiek maratoietako prestaketa bezala hartzen debenak, baina gehienak hau korritza etortzen dira gaur egun ja, ez? Eta orduan, bueno, pixka filosofi hori nahi dugu, gu proban izain nahi dugu bizikiotie eta ez dugu nahi lasterketa hau beste eredu baten egin. Eta nahi dugu egin dan bezala, elite, afizionatu eta popularrak danak bat eginez, koktel bat. Bueno, horri pixka bota jo, gehiago ukiteko. Eta hemen, indu da nara, nik hobetu indut errezeta eta ardotxuri pixka bat jarri dut hemen aurrena lurruntzen, ja alkohola evaporatu danean, bertara botako du papaia, eta azukria, eta gero, esan bezala, agarra, bueno, hau gelatina erabili alduzue, gelatina xaflak hauek esaltzen dituztenak, eta gutxi gora era, 50 gramorako xafla batekin neikua izango zen, eta agarra, ez da, koiaraka da txiki batero, kontu zibiliz, bestela hor, neurriakin agarra ni honi konta gauza testio da lakei garrapatu puntua, eta inoiz egin izan ditute tenisen jolasteko pelotak honekin. Zegia esan nola, neko askolo ditzen du, gelatina oso askarre, gorputza ematen dio gelatinana. Eta hori behar duguna da, ostutzen sartuko dugu, plater batean hori utziko du 2 minutu hemen irakiten, eta ondo disolbatuta dagoenean, plater batean geruza bat utziko dugu, eta ero oskailuan sartu hori, eta osten danean gatuko da gogorra, gero xerra tira batzuken moztuko ditugu, eta listo. Eta nik uste dut hor polita dela oinzuk azkena esan duzuna. Aukera dagoela hemen azkenean, eliteko atletak egusteko ez, edozein korrikalari popularrek herrikoiak, egotea goi mailako atleten ondoan irteeran, gero ez dituzu ikusiko gehiago, ikusi, baina, bueno, nahi dut esan korrika pasaiten dituztenean da hori, ez? Eta kalen, nahi dut esan lasterketan segitzen badi ondo da biltza. Segitzen badi, nik ez nungo beran segitzie, baina oso pertsona normalen afrikarrak xumiek die, oso irikile die, behaientzako esperientzi gehiago da popular bat entzako, eta aigea hitzeiten atletak Diamond Leagueen probak irabazi dituena, edo Nueva Yorkeko maratoi irabazi duena, edo Enoizkirua olimpiadan maratoi irabazi duena, ezta? Orduan, ez dien aksesibilik, eta elmuga gunin antxe joten die, behai ere gustatzen zaio umikin iten sorazaldien egoten, behai umire aholkuk ematen dizko ez korrekako bakarrik, baizik eta bizilen zein merkoleke den, da oso, niko esperientzi aberatza da, alde guztietatik. Bueno, izue, sartu webgunean, askoitia azpeitia, eta izen eman, eta izue, espasa eta animatzen bintzat, animatzera joan. Korrik gaiteko espate, txaluke berdi. Ze giro politia iten da, lasterketa hauetan. Nik beti izan, niri gertatu izan zait, lesionatuta egon, eta lasterketak ikustea joan, eta gaina biziten duzula. Ni sufritu ere, eraberian, noski. Azkenean nahiko nuke bestaldian egotia, baina animatzen, eta Euskaldunok hori badaukagu, pixkat, lehenetik azkenera, eta hori kanpotarrak eta eskertzen dut. Etortzen dienen ona, esaten dut, nola animatzen den Euskal Herrian, ez? Iritzi batzuk jaso izan ditugu beti, danetik goteta, baina batzuk, los gipuzkoanos como animan. Eta gero baita ere, pentsau, kanpoko jendintzako ez daude ohituta olako bailara berde bat ikusten. Guretzat normala da, baina behintzako ez. Eta orduan horrek ere badake bere, enkanto puntu, Oixo baietz. Bueno, esan dakoa, oin. Irakiten dago hau, gerengo duguna da, lehetxu oin pixkanaka berotzen utziko. Eta ero, hemen, beti hartoirin findu erabiltzen duzuenean,
egon behar du likido arek berua, eta hemen botatzen den likidoa hotza egon behar du. Beti, hemen berua botatzen baduzue, eta nazten baduzue, pinportak aterako dira. Eta ero, koiaraka txiki bat bota beharko da bakarrik, ze hori, ikusi oso gutxi atera da. Eta, bueno, holako saltza berde argi bat lortuko dugu. Eta hori izango da, plater berezi honen, saltza edo lagungarria. Eta hau, ingo duguna da oin, hau bai hola goxua. Platerian, gero ondo askatzen da, xaflak ibilita, horrenak gelatina xaflakin, plastikoa komeni da azpian jartzea, baina agarra-garrakin, gara hau ikusiko zuen, eta ingo duguna gero holan, xerrak moztu, karriko ditu, eta ero tortilla itxeko garaian barruan batuko ditu. Baina hori, egin baino lehen hau, ostu inbar da, beraz, ointxe gatoz. Beira, nola gehatzen dien? Gure fideoak, ero tallarinak, ero papaianak, eta baina guztin, txokolate hau, hartu eta birrindu inbar diazu hor. Bai. Eta ni bien bitartean, hemen botako dana da. Maizena pixkat, hau irakiten jarriko dut, eta ero tortilla ite izango da. Orduan, preste egon, edo zerratzera aldamendik, zerbait berezia, hau lagun egiteko egunen batean holan, guk ez duzu ezetan sartu behar, txokolate tortilla bat egiten badiozue, norbaiti zerbait berezia dela, ez diazu esango, eta geratuko zaitela denokin. Hemen azukre ez du bota. Egi esan, azukre desente dauka, ze letxuga bakizu bestela, protingu dut, baina, zango dugu guztin? Eta nik guztinei eskatu nion, ze bere hobian artean, tuba pixka eta aipatu tuba eta holako instrumentuk eta gustatzen zaizkio, baina holako txaketia elegante bat, hau, sukaldaria ez da. Baina urdai espiko mosten gustatzen zeibiltzia. Intzen duen olako ikastaron bat, ez? Bat ez bi egin iztean, da ondik beste batzuk bazazkat burun egiteko. Hemen, esaten bezala, biziontan inoiz iztek amaitzen ikasten. Iskinak edo lan gatzen badia lasai, hola puntak guztaren kontuz. Eine, espada, hola nahi desan, puntatik eta gero hori da. Eta nolatan urdai espiko mosten, ero? Gauzi, lehenko lana, lehenko fabrika zoritxarrez guriri kriziek ikutu ziguk. Eta ja, bukasanin etapare, pentsanian, guztoko ikastaro bat eiti, ez? Beti lan mundun egin izkiat ikastaro pila bat, eta zen ema. Bingo ati zerbait, nik nahi edan, ez? Eta nahi gustatiztek bai moztu, eta bai jan. Orduan, kontaktanean eskola bat, jaenaldien, eta, itizkebe, estatu guztien itizkebe ikastaruek, desberdinek, eta hola, eginean bat, gero lehen guztien beste bat eginean, eta, oin nola, zara guztien kulturgunin basaka aukeri emosteko, edo lagunekin ere bai, eta tarteka, afizioz, ibiltzena urde espiko mosten, eta, ekitaldi hartan ere, kontzertu gastronomiko hartan, gero Granada, joiez, Alpujarratako urde azpiko bat eman genian, eta mostu genian. Edarrazkoa. Edarrazkoa, bai. Eta bere teknika, ematen du erresa dela, eroan hartuta, baina... Estek, erresa. Gero, ja profesionalak ondoin aparte askar mosten dira. Askar, ez? Eta ni, afizionan mailan, lasai moztea. Nik, gustatzeztek ondo moztu, eta gero alba da inguru honin. Ze hori dena da, ez? Nik uste giro ondoan jendia, kontu kontari, probatu, ez? Pixiat hori badala, ez? Eta, han egia esan oso giro politxein zan, eta dena zan, han Agustin urde espiko mosten, platera etzan betetzen inoiz, bete orduko zeitun ustutzen zan. Beti. Mostalien nahiz askarra izen, inguru jendi baldin bada. Lehena bukatzen da, ez? Eta gero egia esan, urde espikuk bertan mostuta asko irabazteik. Momentun janda, bestela ez, lehorra beratzen da, eta ez? Legortuitek eta... Bale. Laxe ondo, gehiago? Gehiago, sartu hori. Ni errezeta holan jartzen dut, eta errezetan moduan nigo. Hemen, ur pixkatekin jarri dut, hau ostutzen, eta gero gorputza
ostutzen daren gorputz geixo hartuko du, gure saltzak, baina bestela inda dago. Behin zerbait, botatzen dugunen olan harto irin findua, irekin aldi bat eman, eta beste, guztu zuen, ja, bintzat, gorputza duke, eta platenean ikusingo da, zerbait berdea daukagula, saltza berde, berezi bat, eta probatuta ea gero nok asmatzen duen zerena dan. Hori kuadriai gero jarri behar dizue, lana. Eta tortilla egiten jungo da, nik uste txokolate, horren beste txokolate zema, 30 gramo jartzen zituen errezetan, arrautza baten dako. Nikoa, Agustin, hola utziko du, ze nik ez dait, gero azukria, eta kakaoa 2 gramo. Azukria 10 gramo, eta... A ber, zen burratatzen du. Hau, txikitu. Eta zerbait esan aldo, lasterketan ondoan? Zerbait falta zego, Agustin? Bueno, 25 garrengo urturren, edizio honekin batea baita ere, beste proiektu 8 bazake hau, udazkeneako egiten deun, dara Diego García buruzko dokumental bat eta azkoitia ingurun biltzeun eske bere historia guztie ez. Eta hori jadek gauza bere zilena, lortzen den horitie. Eta gainontzin dana, beti bezala. Lasterketa bukauta gero baita ere eliteko atletakin antolakuntzako kidik baita ere egite hau afai berezi bat, Inpernu elkartien. Urtero hori tradizio badek. Inpernu elkartea? Bai. Izen horrekin... Oso egia izan, elkartea asko laguntzei. Hau, hain lodia ezin da izan. Nik, errezeta, 30 gramo bota izkiot, 25 gramo zian. Lan getuk ikinik eta... Zaten nik asko zala. Bestarrotza pare bat bota. Eta soluzionau. Inpernu elkartea, esate. Eta? Sortzean girue oso berezi edek, gaina Inpernu elkartek azpeitiko parrilla honen eta guzakek. Eta ohitura dek txuletak jati egun hortan, eta afrikarrak ikusten debenin bai txuletak eta bai parrilla, ditzutu garrituta. Eta aparte, behaiek nahi zitea, behaien aragile ikusi nolaitean, eta hemen guk gutxi eginda edo puntuen egiten badeu, behaiek kiskaldu egiten dira. Ohitura hori izake gabe, aragiko beste aragi bazeok, Kenian, olla asko, eta ez dut txuleta jaten ohituta, baina, guztua jaten dira, Bai, eta jaten dute, Bai. Gero jateko, honezer, zain dingo dituk, egia esan, daukatenan... Haiek dakebenakin, etzakea be lujo handik. Askok fizioik etzakea be, entrenamientutako kampamentuz azkea be, toki bagoitzin, zengo genik gune bat daudela, oso altura askon. Eta han ugali jaten dira asko, arroz asko, olla askue, tarteka, baina haiek etzakea begudakun arazo hori de zaituen berdia gauzin dira ujan. Daukatena hausia jan. Eta gero txikitatik ja oso gogorretu, belar motxin, zaten bezala. Beste nik ez da egiten, genetikak, genetikak asko egiten du, baina berezko daukate, eta batea eta bestea mugitzeak, beti oinez. Oinez, okorrika, horre Gebre Selassie, zan ez, bazeon, onenetako bat, eta arek korrika egiteko, bazukan beso bat ondo erabaten, eta eskerra emate zuen, hau holan, eta bestea, Liburuk emate zitulako ikastola. Liburuk emate zituen, eskola beti 10 kilometro egunero eskola juten, eta liburuk emate zituen, eta korrika egiten be, oindik hau zeukan, irikita egiten zuen. Oso kurioso, Eta, beira, holan hasi danak azkenean, Hare bakarra izindek, eta Bekele ere hortzetu horrek, baina ez dut uste bere markak utziko ditunik edo kostako ziko. Kosta. Inbidia ematen dute. Esan horren errez ikusten zaie, eta gero gu hori esautu duen mundu hori ez, korrika ibili gaenak, eta bakiu ritmo horietan, abiadura horretan, esaten ezinezkoa, guretzako ezinezkoa. Guretzat ez. Guk bat egiteko niko lan. Oain gaur egun ez. Deno, baina oin jaz. Hori jendia idea bat egiteko, pentsa, gu jarriko ginen, bere Donostiko maratoia jarriko, 42 kilometro. Berai 41 kilometroia, eta gu azkenengo kilometroan beroketa batzuk inda, berai itxoiten azkenengo kilometroan,
Eta hala ere, ez genieke jarrituko. Ez. Hori ikusgarri da. Bueno, oin izango da. Krepa antzeko bat eitea. Baina, erdian, papaya gelatina ausartuta. Eta bain ingo duena da, hau pixkat hemendik ona, zurtatik kendu, ja bere beruarekin bakarrik. Bueno, haga nola atear zaigu. Eta oin, izango da, nada. Hola, alde batetik, eta ikusi zuen nola lodeitu zaigun saltzau. Eta listo! Kolore pixka de marka dio. Kolore pixka de marka dio. Hemen daukazue gure bigarren eta azken errezeta. Txokolate tortilla itxusia. Kontraste egiteko, azkenen bi guapok, zerbait itxusia behar dute kontraste pixka egiteko. Oazen probatzera. Bueno, jaso ingo du pixka taulenen aurrena. Eratzea eta hori hemen atzen utzi. Bai. Holaxe. Eta, pixka jaso. Eta zen moduz dauen, gauza itxusi hau. Itxusi ez da, Azkenean, hemen nik uste dut hoxe, kontraste gongo dela. Txokolatea, gero gelatinan, frutan, freskotasuna, Hori neurriak ez ditu da londo, Mozu, Txokolatea. Altza. Letxuga baina. Hombre, koxua dago, letxuga, baina letxuga gero baduka. Basakik. Norretik gau probatzen modu, antzea mandengo dio zerbait jarraru dala, baina ezaio burure etorriko sekula letxuga dala. Eta baduka zabori,